Kaixo guztioi, bideo honetan ikusiko dugu 2015ko ekainean agertu zen ariketa bat. Esaten diguten Marte, hemen erdian dagoena, bi ilargi dituela, satelite naturalak. Batetik Phobos eta bestetik Deimos. Ematen digute Phobos, hemen gertuen dagoen satelitearen alde batetik erradioa, bai, eta hemen jaso dugu, Phobosen kasuan bere erradioa, eta bestetik bere periodoa. Beraz, dakigu erradio eta periodoa. Ja, ariketa honetan entzuten dugunean erradio eta periodoa, ja, Keplerren 3. lege erabiliko dugula, ja, susmatzen dugu. Bestetik, Deimosen orbitaren periodoa ematen digute, eta, bueno, hemen jaso dugu baita ere. Ez daukaguna da Deimosen erradio, bale? Erradio orbitala. Lehenengo atala, aplikatu Keplerren 3. legea, kalkulatzeko Deimoseren orbita erradioa. Dauzkagu bi gorputz berdinaren inguruan bilaka daudenak, beraz kasuetan Kepler aplikatu dezakegu. Horren ostean, kalkulatu beharko dugu, bi satelite horietatik ea zein mugitzen den arinen, hau da, kalkulatu behar dugu honen abiadura orbitala eta honena, eta bien arteko erlazioa, edo zatiketa adirazi beharko dugu. Eta azkenik, bueno, hemen daukagu irudi bat, eta esaten digute zenbait gauzak irudikatzeko. Hasiko gara, atalarekin. Keplerren legeak ahalbidetzen digu, bi gorputz berdinaren inguruan bilaka badaude, gorputz horien periodoak eta erradioak modu honetan erlazionatu ditugu. Kasu honetan ezagutzen dugu, esango dugu Phobos. Hau, lehenengo gorputza Phobos izango da, ezagutzen dugu bere periodoa eta bere orbita erradioa, eta bigarren gorputzaren Deimosen orbita periodoa baita ere. Ezagutzen ez dugun bakar izango zen, hau, beraz, 4 hauetatik 3 ezagutzen badugu, 4. kalkula dezakegu. Egin duguna izan da, bueno, bat eta bi jarri beharrean Phobos eta Deimos jarri, eta goratu lortu behar duguna da Deimosen orbita erradioa. Beraz, eskatzen dugu hau gora eramaten, hau bera doa, daukagu T dekarratu satelite F karratura, eta hau baita ere gora doa. Nola biak dauden karratura, aterazako karratua kanpora, horrelako zerbait, eta orain datuak sartzen baitugu barruan, lortuko dugu honen kuboa, eta gero errokuboa eginez, honen balioa. Esan bezala datuak sartu ditugu hemen, eta bueno, honek hau karratura emango digu hau, bestaldetik hau kubora emango digu hau, hauek biak biderkatzen baitugu horren artean hau lortuko dugu, eta hau izango da R Deimos kubora. Beraz, R Deimos kalkulatzeko, honen errokuboa egiten dugu, eta hau lortzen dugu. Deimosen erradioa, Deimosen orbita erradioa, Deimos eta Marteren arteko distantzia zuzen ere, izango da 23,5 bider 10/6. Ez dut jarri notazio zientifikoa, horrela jarri dut 10/6 metro, honekin konparatzeko ikusten dugu hau dela 23,5, eta hau 9,38. Behatalean eskatzen digute bai Phobos eta Deimosen abiadura kalkulatzeko, horretarako abiadura orbitalaren formula erabiliko dugu, M gogoratu izango dela Marteren masa, eta R izango da bakoitzaren orbita erradioa. Kalkulatuko dugu eta gero eskatzen dugute bien arteko erlazioa edo ratioa. Sartu ditugu, bueno, datuak, aldatzen diren gauza bakarra haien artean da Phobosen orbita erradioa eta Deimosen orbita erradioa, G eta M berdina direlako, eta lortzen dugu Phobosena dela 2,4 bider 10/3 eta Deimosena 1,34 bider 10/3. Ikusten dugunez, Phobos gertuen dagoena askarrago mugitzen da, bueno, normala da, R hemen azpian agertzen bada, zenbat eta radio handiago, orduan eta orbita txikiago, eta aldrebez, zenbat eta radio txikiago, orduan eta abiadura handiagoa. Orain esaten digute kalkulatzeko bien arteko erlazioa. Bueno, egiten dugu Phobos zen abiadura, zati Deimosen abiadura, 10/3 badoaz, 2,14 zati 1,34, ematen digu 1,58, bale? Bat mugitzen da, 1,6 aldiz arinago bestea baino. Goratu ratioetan ez da inolako unitaterik jarri behar. Atalean esaten digute, bueno, kasu honetan ikusten dugu Phobos, Deimos eta Marte, vale? Irudi berdina egin dut, distantzia Martetik Deimosera RD, hau izango da Phobosetik Marteko distantzia, eta hau Phobos eta Deimosen arteko distantzia izango da Deimosen radioaken Phobosen erradioa. Vale. Esaten digute kalkulatzeko indarrak. Indarrak vektoreak dira, beraz badaukaten norabide, noranzko eta modulua. Norabidea, egongo da, Martek ere egiten duen indarra Phoboseri, norabide hau izango du, eta noranzkoa, badakigu gravitazioa egiten duena da, erakarri gorputz honek hau erakartzen du, beraz indarra horruntza doa. Ja jarri dugu norabidea eta noranzkoa. Eta Deimosek Phoboseri egingo duen indarra, baita ere norabidea horizontal honetan egongo da, eta noranzkoa izango da, Deimosek saiatzen da Phobos erakartzea, beraz indarra horra joango da. Negatibo hau eta R vektore unitori hau ja kontuan hartu ditugu marrazkia egiterakoan ja hauek kontuan hartzen ditugu. Beraz, orain falta zaiguna da vektore honen modulua hau da zati hau, eta vektore honen modulua hau da zati hau. Eta hori orain kalkulatuko dituguna. Bueno, datuak sartu ditugu gure formuletan, fijatu kasu honetan. Hau da gure
formula, ezta? Edo gure adierazpen nagusia. G2etan agertzen da, kasu honetan indarra sortzen duen gorputza Marte denez, M Marte jartzen dugu, Phobos pairatzen duena, eta bien arteko distantzia garratura. Eta ematen dugu 5,2 dira 115 Newton. Eta bestetik, kasu honetan, nola Deimosek sortzen du indarra, hemen jartzen dugu Deimosen masa, Phobosen masa, Phobosek pairatzen duelako gravitatearen indarra, bien arteko distantzia izango da hau, hemen kalkulatu duguna, karratura egiten duguna, eta azken lortzen dugu indarra. Hauek izango dira, bai Martek Phobosen gainean egiten duen indarra, eta bai Deimosek Phobosen gainean egiten duen indarra. Hain zuzen ere, hau eta hau. Hau oso ondo datorkigu, ze batzuetan, ikusten dituzue bi hiru gorputz, eta karo, beti erabiltzen dugun indarra da, Martek egiten duen indarra Phobosen gainean, eta zuen buruari galdetzen diozue. Baina Deimosek baita ere, Phobosen gainean indarra ingo du. Horrek ez du eraginik, bai eragina dauka. Baina konparatzen badugu, hau da 10/15, eta hau da 10/6. Horrek esan nahi du, Martek eragiten duen indarra izango dela, mila milioi aldiz handiagoa honekin alderatuz. Beraz, hau, baztergarri hitza txiki geratzen zaigu. Honek ez dauka inolako eraginik honekin konparatuz. Beraz, indar hau ez dugu estarea adierazten normalean ez duelako zentzurik. Eta honekin bukatutzat ematen dugu azterketa hau.